Alfaro lehendakariordeak Elizondon udalerriaren birgaitzeari eta hiri eraldeketari emandako bultzada nabarmendu du. Bizitatutako 4 jarduerak bizi berri Navarra Rehabilita programaren barruan kokatzen dira. Irujo eta Ayerdi kontseilariak Baztan Bidasako enpresa klubaren eraketa nabarmendu dute eskualdearen garapenerako mugarri gisa. Memoriaren Nafarroko Institutuak Ramon Bengarai Zabalza Fronte Popularreko presidente eta Osasunako ordezkariaren eta Dionisio Gutierrez den gorpuak identifikatu ditu 1936ko kolpe militarraren ondoren eraildakoak. Gaur astelena irekiko da Gabonetan Nafarroko jauregira bizita antzestuak erreserbatzeko epean. Iruñeko udalak Sarasateren ondarea diren 4 kutxa berreskuratu ditu 1985 eta 1991 urteen artean galdu ziren eta orain udal artxiboko 2 gela ezkututan aurkitu dira. Begoña Alfaro hirugarren lehendakariorde eta etxebizitza gazte eta migrazio politiketako kontseilaria Elizondon izan da. Ostiralean, bizi berri Navarra Rehabilita programaren barruan egindako birgaitze jarduerak gertutik ezagutzeko. Izan ere, udalerriko bizitegi parkea sakonki berritzen ari den hiri eraldaketako prozesua da. Bizitan parte hartu du baitere Fernando Ambustegi Baztango alkateak, Javier Buron Nasobinsako kudeatzaileak eta prozesu osoan zehar komunitatei laguntza eskaini dieten arduradunek. Ibilbidean zehar Santiago Karrika 47ko Mendiune eta Iruko, Giltxaurdi 48ko eta Giltxaurdi 23ko eraikinetan egindako esku hartzen emaitzak ikusi dituzte. Jarduera horietarako ja 650.000 euroko inbertsioa egin behar izan da eta Nafarroko gobernuak zuzenean 255.000 euro jarri ditu eraikinen energia eraginkortasuna, irisgarritasuna eta konserbazioa hobetzeko eta inguratzaileak osori berritzeko. Santiago Karrika 47ko proiektua garrantzitsuenetariko bat izan da eta birgaitze energetiko osoa burutu da Nafarroko gobernuaren programaren laguntzarekin. Giltxaurdi 48ko irisgarritasun proiektuaren nabarmendu da, igogailu bat jarri baita eta Mendinuete 3 eta Giltxaurdi 23 osorik berritzeko lanak ere bai. Hoien emaitzak nabariak izan dira bisita instituzionalean. Esku hartze hoien bidez eraikinak eraldatzeaz gain hoietan bizi diren pertsonen bizitza zuzenean hobetzen da. Guztira jarduera hoiekin 40 familiari egin zaie mesede. Hoien gastu energetikoa murriztu, etxetako segurtasuna eta irisgarritasuna handitu eta azken batean eguneroko erosotasuna hobetuko baitute. Bertan zeuden arduradunen arabera, birgaitzea funtsezko tresna da etxebizitza osasungarriagoak, iraunkorragoak eta herritarren egungo eta etorkizuneko beharretara egokituak bermatzeko. Era berean, Giltxaurdi 48ko eraikinean 12 etxebizitza lan teknikoaz doark arduratu da eta eraikuntza enpresa arduraduna Zuteia Sakobida. Azkenik, Giltxaurdi 23an etxebizitza bat proiektua Alejandro Martín arkitektoak egin du eta obra Josemi Bengoetxeak. Santiago Karrika 47ko eraikinean 18 etxebizitza zuzendaritza teknikoaz Arteka Arkitektos eta Laborra Arkitektos enpresak arduratu dira eta obra Miguelenek egin du. Mendinuete 3an 6 etxebizitza proiektua Arteka eta Laborra enpresak egin dute baita ere eta obra Aikok. Baztango enpresa kluba Don Miguel de Muzquiz aurkeztu da Bertizko jauregian oieregin egindako ekitaldi batean, non 60 enpresa baino gehiagok parte hartu duten. Ekitaldiaren buru izan dira Mikel Irujo, Industria eta Enpresen Transizio Ekologikoa eta Digitaleko kontseilaria eta Jose Maria Ayerdi, Landa Garapen eta Ingurumen kontseilaria. Iñaki Larraia, Sodena, Sozietate Publikoko zuzendari gerenteare bertan izan da. Kontseilariak klubaren eraketa eskaera historiko bati erantzuteko eta eskualdearen garapen sozioekonomikoa bultzatzeko funtsezko urratsa dela nabarmendu dute orain arte ez baitzeuen enpresarien ordezkaritza formalik erakundekin hitz egiteko. Enpresa klub hori lehenik eta behin inguru horretan irabazi asmorik gabe eratu zen eta Javier Marizkurrena du lehendakari. Lehendakari ordea Joseba Martikorena, idazkari Jesus Urrutia eta diruzain Juan Luis Llonis. Irujo kontseilariak laguntza bereixe eman dio klubaren sustapenari eta eraketari eta enpresarien funtsezko zeregina azpimarratu du.
Bailara hoietako aberastasuna eta enplegua enpresek kudeatzen duten neurri handi batean horregatik, funtsezkoa da Baztan Bidasoko enpresa klubak protagonismo nagusi izatea, bai eskualdearen garapena bultzatzeari dagokionez, bai laguntza programak antolatzeari dagokionez. Bertzaldea Aierde Kontseilariak bere sailaren babesa adierazi dio elkarte berriari eta adierazi duenez, lider estrategien bidez topikoetatik urrun dauden lurraldeak herri modernoak, dinamikoak eta aktiboak bultzatzen dituzten landa komunitatean papera indartzearen garrantzia egiaztatu dugu. Orain, klub honen eraketak luzaroan itxarondoko mugarria paper hori sendotzen du. Nafarroko beste eskualde batzutan bezala, Baztan Bidasoak aukera berriak identifikatzea estrategia bateratuak diseinatzea eta finantzaketa publiko eta pribatua lortzea ahalbidetuko zuen entitate bat behar zuen. Bidasako Baztango enpresa kluba Don Miguel de Muzkizten belaunaldi ilustratuan inspiratua. Eskualdeko garapen sozioekonomikoaren bultzada berri batean aktiboki laguntzea da bere helburu nagusia. Gaur egun klubak 60 enpresa baino gehiago ditu 8 ekoizpen ataletan egituratuta eta enpresa gazteariari buruzko atal berezi bat ere badu. Ekoizpen sektore hauek daude: eraikuntza, automobilgintza, garraioa, metala eta makinaria, agroindustria, bioteknologia, osasuna, energia eta ingurumena. Memoria eta bizikidetzako kanpo ekintzako eta euskerako departamentuak, Memoriaren Institutuak eta Nafarroko Gobernuko DNA bankuak egindako lanaren bidez pasaden udan Muniain Gesala zen desobiratutako 2 nafarren gorpuzkiak identifikatzea lortu du. Hoietako bat 1926an kolbistek hildako errepublikar izen nagusietako bat izanik. Ramon Bengarai Zabaltza da, Izquierda Republikanako buruzagi eta Nafarroko Fronte Popularreko presidentea, musikaria, kazetaria eta kirolaria, eta Osasuna klubeko zuzendaritzako kide izatera iritsi zena 30ko hamarkadan. Bengarairen gorpuzkiekin batera Aurizberriko Dionisio Gutierrez zegozkionak ere aurkitu ziren. Hoiek ere seniden lagin genetikoei esker identifikatu dira eta funtsezkoa izan da Nasertik enpresa publikoaren euskarri teknikoa. Ramon Bengarairen gorpuzkiak duela urte batzuk Argentinan bizi zen bere biloba bati hartutako lagin genetikoei esker identifikatu ahal izan dira. Ester Aldabe historialariak Bengarairen biografia argitaratu zuenak gidatutako ikerketa taldea jarri zuen harremanetan haren biloba. Dionisio Gutierrezen gorpuzkiak bere seme Jose Luisek emandako laginei esker identifikatu dira. Ez zegoen dokumentu zantzurik 2 pertsona hoien heriotza Muniainen kokatzeko. Nafarroko Memoriaren Institutuko taldeak azaldu duenez. Ramon Bengarai Zabaltza Nafarroko Gobernuko DNA bankuak orain arte identifikatutako nortasun politiko garrantzitsuenetariko bada. Garraldan jaio zen 1886an eta Iruñan bizi zen 1905etik. Kazetari gisa lan egin zuen lehenik eta inprimatzaile gisa gero. Hiriko bizitza sozial eta kulturalean aktiboki parte hartu zuen. Iruñeko Orfeoiaren baritono bakarlari izan zen. Los Iruneses, Los Amigos del Arte eta Larraña klubaren bazkide sortzaileare. Halaber, Bengarai pilotari futbolari eta Osasunako zuzendaritzako kide izan zen 1931 eta 1935 artean. Gaur abenduak 15 epea irekiko da interesdunek Eguberri jaietan Nafarroko jauregira eginen diren bisita antzestu berriez gozatzeko tokia erreserbatu ahal izan dezaten. Debaldezko jarduerak dira batez ere helduentzat eta 10 urtetik beherakoentzat eta heldu batek lagunduta joan beharko dute. Oraingo honetan 35 pertsona arteko taldentzako 6 emanaldi eskainiko dira abenduaren 27an eta urtarrilaren 3an, larunbatetan, 12an eta 6tan. Eta abenduaren 28an eta urtarrilaren 4an igandean 6etan. Nafarroaren egunari lotutako bisiten kasuan bezala, Butaka 78 eserlekoa taldeak gidatuko du ibilbidea. Jauregiko erlojulei bereixi batek gidatua. Bisitan, Nafarroko jauregiko solairu nobleko gelak ezagutzera ematen dira. Iraganeko hainbat pertsona iren bitartez, ala nola, Anso Azkarraren erregea eta Borboiko Maria Cristina bi Sizilia erregina.
Bisitatara Nafarroko jauregiaren sarreratik sartzen da Iruñeko Carlos Hirugarrena etorbidetik. Beharrezkoa da parte hartuko duten personen nortasun agiri nazionala eramatea identifikatzeko eta ibilbidea hasi baina 15 minutu lehenago bertaratzeko, akreditazioa osatzeko. Iruñeko udalak 1985 eta 1991 bitartean desagertu ziren 4 kutxek gordetzen duten materialari balioa emanen dio. Pablo Sarasate musikari iruindarraren ondarearen parte baitira. 4 edukiontziak beste objektu batzukin batera orain arte ezkutuan zeuden 2 gelaiskatan zeuden. Udala artxiboaren egoitza den San Juan Apaiztegi Zaharreko 4. solairuan. Duela aste batzuk aurkitu zituzten artxiboko langilek, ondare historiko eta artistiko antolatzeko eta inventariotzare lanei esker. Egindako aurkikuntza ostiralean aurkeztu dute prentsaurrekoan Joseba Siron Saez Iruñeko alkateak eta Beatriz Markotegi Barber udaleko artxibozainak. Egurrezko 4 kutxek 5, 7 eta 8 zenbakiekin identifikatuta daude eta giltzarra pozitxiak, zigilatuak eta argizari gorriz eta Iruñeko udalaren zigiloarekin lakratuta daude. Barruan konpositoriak bildutako pinturak, grabatuak eta eskulturak eskainitako argazkiak, arropa, eta Mendelssohn konpositoriak eskuz idatzitako eskutitz bat aurkitu dira bertzea bertze. Haiekin batera beste objektu batzuk ere topatu dituzte ala nola makilak erakusteko, beira arasa bat eta boli labainduan lakatutako estilo neoklasikoako aulki bat. Pieza horiek guztiak galduta zeudela uste zen eta berreskuratu ondoren berriz ere gehituko zaizkio Sarasate konpositorearen ondareari, zeina orain berriz ere osori baitago. Ondare baliotsu horren elementu nagusia Pompelo Zibilboxean sortuko den Iruñeko seme kutxunari eskainitako museo aretoan egonen dira ikusgai. Denon eskura dagoen areto berexia da musikariak testamentuan esan bezala.